Arratsaldeon Japoniatik, Tokioko Olimpiar Jokoak azken txampan sartu dira, eta gaur aukera izan dugu Euskal Herriko bi kirolariren jarduna bertatik bertara jarraitzeko. Alde batetik Asier Martinezena, eta beste alde batetik Iñigo Peñarena. Zuainara, Olimpiar Estadioan izan zea, Asier Martinezek jokatu duen finala ikusten. Ze esango zenuke, bai alde, gaur egin duen finalari buruz, eta baita Olimpiar Joko hauetan izan duen ibilbideari buruz ere. Hori da, lehiatu da 110 metro esietan, eta esan dezakegu izugarria egin dula, ez? Egunero egunero jundalako ba, mugarrik ezartzen bere kirol ibilbidean, ez? Azkenean. Ba, lehenengo egunean lortu zuen sailkatze probako bere lasterketa irabaztea, eta hori ba, estreinako olimpiar batzuetan lortzea izugarria da. Hola, final erdietara sailkatu zen. Final erdietan lortu zuen finalea sailkatzea, eta gainera bere marka pertsonala hobetu zuen 400-ekotan, ez? Utzi zuen 13,27. Eta gaur, onenekin lehiatuta 6. izan da, hau da beste bi atleta izan ditu atzetik, eta gaina beste 500-eko hobetu du bere marka pertsonala, utzi du 13,22. Eta izugarria da hori, ez? Gaina nola egin duen, ez? Ba, lasai, disfrutatuz, oso modu naturalean, beak esateu, ez? Ba, hasiera igual ez dela besteena bezain indartsua, baina gero oso hiru egunetan oso ondo amaitu ditu bere lasterketak, eta nik batez ere nabarmenduko nuke ba, ze gertukoa dan, ze naturala ez, edozein 21 urte dauzka, ba, Euskal Herriko edozein gazte bezala, ez, gaur gurekin egonda prentxaurrean, eta esaten genion, eta orain zer, Asier, ba, barain gogoz Euskal Herrira bueltatzeko, eta etxekoekin eta kuadriakoekin ospatzera, gero pare bat aste opor, eta iraian berriro ba, entrenamenduak eta ikasketak, ez? Azkenean zientzia politikoak ikasten ari da. Orduan, nik hori nabarmenduko nuke, ez? Nik uste baduen naturaltasuna, gertutasuna, freskotasuna, esan daiteke plaza gizon bat dala, ez? Eta ala jardun du egun hauetan. Eta zu, ba, eskarmentua handiagoko kirolari baten jarduna jarraitzen egontzea, Tokioko arraun eremuan, Iñigo Peñarena, arkere 6. egin du, Nola ikusi duzu ze berez aurre ikuspenak ba zeekin zertatik borrokatzea zen, ez? Dominengatik borrokatzea. Nola ikusi duzu? Bueno, kasu honetan Iñigo Peñak lehiatzen du Paco Cubelosekin batea, K2000 modalitatean piraguan eta Asier Martinezekin alderatuta ja urte gehiagoko ibilbidea du, goi mailan ibilbidea urte askotan, munduko txapeldun orde izan dira bi aldiz, munduko kopako probak irabazi dituzte. Iñigo Peña olimpiar kirolaria izan zen Rion, diploma lortu zuen, 5. izan zen, eta kasu honetan, behaien lehenengo helburua bazan finalean sartzea, baino ez da harrigarria maila hortako ontzi bat finalean sartzea, behaiek buruan bazuten baita dominaren bat lortzeko aukera, bai ikusita behaien ibilbidea, eta baita ere ze sasoi puntuan iritsi dian Tokiora. Gero egia esan, ba finalean 6. egin dute, behaiek nahi eta uste baino postu okerragoa, zeren dominaren bat lortzeko intentzioa edo bazuten, baino 8. kaletik egin dute arraun eta esan dutenez, ba, aize desente jotzezun, eta horrek ba, zaildu egin du behaien lana. Hori bai, uretatik atea dianen, bilak esan du, sekulako estropada egin deu, aldeun guztia egin deu, eta horren aurrean, ba, ezer gutxi dago esateko, kirolari batek guztia ematen duenean eta alduen ondoen egiten duenean zerbait, ba, ezin diozu aitzakiari jarri. Iñigo Peñaren kasuan, ba, tokatzen zaio bueno, porrak hartzea, burua eguraztea ere bai, eta gero erabaki beharko du, ba, zer egiten duen, piraguan jarraitu edo ez, eta piraguan jarraitzekotan nun jarraituko duen. Ze kabi mila piragua mota desagertu ingo da Olimpiar Jokoetatik, eta orduan ba, piraguan jarraitzekotan ba, beste distantzia eta beste ontzi baten alde egin beharko luke, eta ba, horrek esan nahi du, ba, erabakiak hartu beharko lituzkela. Baina, bueno, nik uste, emaitza txukuna da, nahiz da espektatibak seguruena haundiagoak zian. Ba, kirola azkenean erakusten nahi zaigu, ez? Ba, dena ez dela erresa, zein zaila den domina batzuk lortzea, gaurkuk jarraitu ditugun probetan hautagai nagusiak zianak zilarrarekin konformatu behar izan dute,
Eta bueno, argi dago 6. Postu bat, ba mundun hainbeste kirolari egonda eta leia hain gogorra izan da, ba oso postu onak direla, balio eman behartzaiela olimpiar diploma hauei. Eta bueno, ba ja azken txanpan sartzen gera, ikusi beharko dugu urrungo egunetan ba gure kirolarien jarduna. Batez ere taldekako kiroletan ba aukerak izan daitezke dominak eskuratzeko, bat ziurra da futbolean. Eta bueno, ba ikusiko da ba waterpoloan eta bestelako kiroletan zer gertatzen den eta Elena Loio maratoilariarekin ere bai. Eta besterik gabe, ba saionara Euskal Herria. Saionara.